Baina zu? Zu? Zer zara zu? A ver, ez, osea, nien naiz ezer, Osea, Tximista baina eskarrago sartu zara. Keba, maitia, keba. Eta zu nola sartu zara? Zure amak ireki dit. Ui, ez zaitut iristen nabaritu, Araia. Janari indiarra eskatzea nahi duzu? Bai, osea, bai, baina, bueno, maila etxera jungo da. Ke ba? Bai, zerbait egin behar du. Egingo dut bihar. Ez, oso garrantzitsua da. Ez da enbesterako. Eta gainera, janari indiarra asko gustatzen zait. Bale, orduan janari indiarra eta amai gurekin geldituko da. Segi hizketan, nahi duzuenaz. Wow! Joan beharra daukazu. Baina dena kontatu egin barri dazu. Azuk ezin duzu ezer esan. Baina zergatik ez? Betidanik boterak dituzten pertsonak eta bere lagunak hiltzen saiatzen direlako. Baina zergatik nahiko zaituzte. Eta nik zer dakit, mai? Zergatik gaztoekin nahi dute Spiderman? Gaiztuak direlako. Bale. Baina egia esango dizut. Ez dakit sekretua gorretzeko gai izango naizen. Flipantea da. Kontatzen badizut, zine egin behar diaztu ez diozula inori kontatuko, Promise. Baina menez, ez dut nebak eta amak entzutea nahi. Afaldu eta oera, Bai. Aizu. Zero, ekaiago egin dezakezu. Bai. A ver. Oh! Ai. Bueno, oraindik entrenatzen ari naiz. Denbora gelditu dezakezu. Mai ez da momentua. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen molderak ezagutuko ditu. Bauera, ikusiko duzu, nondik datorren, ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen molderak ezagutuko ditu. Power up! Egan egin dezakezu. Mai, ez da momentua. Inorekin hitz egin dezakezu. Mai, ez da momentua. Izu, eta brokoleari zapore ona jarri diezaiokezu? Josu dator. Gero kontatuko dizut dena ezagutzen duen toki batean, bale? Ez dinauteke nahirekin ikusi. Ez da deia guregan arrimatu. Ados. Zer? Ez dut ez zer esan? Aupi, Apa, haupi. joan egin behar dut, Ukere, bai. bai, gauza horretara. Bai, Bale, ba. Hori da disimulaz janztea? Eta zu, itxu batek agian entzintuzken ikusiko, baina... Eta txaketa horrek, zure itaren ematen du. Eske nire aitarena da? Tiro! Zuzu, disimuloa, gogoratu.
Zure leku hain... Zenbat gustatzen zaidan leku hau. Cool, hain cool. Jauna? Jauna... Araia, Agirre, zeinen ondo datorkit. Legia, nor zara zu gazte eta zer egiten duzu hemen? Itxita dago? Jauna dena daki. Dena dakiela? Zertaz aritzala neska ez ezagun hori badaki hau arkadera bat normala dela? Zein da tipo hau? Hau... Zera... bueno... Jauna da. Jauna? Ni manaierra naiz. Manager jauna, bai, hori da. Araia, ondo zaude. Sekto batean sartu zana. Zetz, ba, tontoaren egiten ari da. Bueno, ja ezagutuko duzu. Bera... beresia da. Berezia. Ulertu dut. Kaixo, polita! Zetz! Utzi zuk ere tontakeriak egitari? Bera nire maisua da. Maizua? Agure zero hau? Agure zoroa? Jakizu, ni arkaden jauna naizela. Joystickaren maizua, arkade etxeko nagusia. Bere nicknameko lehena. Game Overrik ez duena 7 nibeletako jauna. Jai eskorren babeslea, eskutuen abatarren eta kontxolen apurtzailea. Garaitezina, kombo infinitoaren menperatzailea. Iso, Araia. Ez molestatu Game Overrik ez duenari. Zure lagun bat bakarrik izan liteke zu bezain lotxagabea. Kerrik asko. Mai, etorri. Zer? A ber, Araia Hartu Agirre. txampon hau. Eta sartu makinan. Hau? Ez zenituen nire botereak ezagutu nahi. Eta zergaitik ez nire botereak edukitzea? Oh my god! Oh! Egia esan. Ez da txiton. Ez doa? Esaten utzi ez didazuna da, Araia Agirre. Denak ez direla arkadaren indarraren merezidun. Barkatu, ni ez naiz mereziduna? Eta kenai bai da mereziduna? Kenaik botereak ditu? Bai, bueno, ja ez. Ikusitakoak ikusita, mai ezin da hemen geratu zure entrenamendutik distraietzeko. Zer uste duzu, ez naizela hemen geratuko nire munduko lagunik hoberena neska superboteretzuena izan arte entrenatu ikusten, edo zer? Flipatuta zaude. Eta? Ez naute jarraitu. Bueno, saiatu dira. Eta? Momentuz ezin izan dut nahi nuen bezala bideratu. Eta? Bere hautasuna aztertzen ari naiz, baina ez dakil lortuko dudan. Guk beti lortzen dugu. Araia Agirre gurea izango da.